Ez da egia. Ez dut bat neoiz bakerik izanen etxe untan. Aio oporrakto. Laburrak bezain motzak izan ditu oporrak, amalurrak. Lokuluska triste zatikatua eta azen ontzeko zalapartan iratzaria. Lura horma bezain hotz dago. Jauzian jaikida. Eta hor dago. Zutik pijama zuritan. Zurrun, besoak gurutzaturik. Esta lagmita iduri. Haurrak beha daude, isili-isilik, ekaitza noiz lehertuko zain. Hola baita beti, ekaitz aurreko barealdia. Eta gogorena ez da zartatzen den aserria, ez pentsa. Gogorena! Isiltasun izostua da. Dorpe, pixu, denen gainean dabilena. Eta hezurretaraino sartzen zaizuna. Gogorena, berunezko begirada bortitza da. Alderik alde zilatzen eta dardaraka usten zaituena. Alo, egin dezala oiu bengoz. Ler dadila ben betiko hortzan zedera. Alo, bota zoteka iparraize zohotza aldeat buka dezagun. baina ez. Lurrak presarik ez du. Patxada osoz dago. Begirada hormatua seme alaben gainean ibilarazten du. Haiek, geldirik daude, tinko, situn, zigorraren bea. Udazken negarra begian dago. Badaki hilean lehoan dela, eta behingoan ez tututik ateratzen. Udak biritsiak atxikitzen ditu eskubanatik. Segundoak luzatzen dira, isiltasun zurian. Eta haranun agertzen den, notak inundik, negu handia Londresetik itzultzen. Hizkuntza bidaiaz joana zen. Zaku bete lindia zikin sartzean utzi eta oiuka hasi da. Heia! Badean horbait etxe untan? Salbatuak, aupa Big Ben. Tipiek lepora salto egiten diote. Arrebak besarkatzen du. Udazken bera ere, musu baten bea egoten da. Hainbestetaraino nun, amalujari haserrea eluja eguzkitan bezala urtu baitzaio. Seme gehienak musuo zen bat eman diolarik ejanez. Ze, amatio? Nola ze? Leherina iduriuzu. Pausatu beharko zenuke pitiat. Eta aurridei buruz itzultzen da. Opariak dut denentzat! Hare, biurritropa, zatoztenekin! Familiatxoa supazter xokoan biltzen da. Neguk sua pizten du. Udak bikiak ardilajoaren gainean jaharazten ditu. Udazkenek besaulkira salto egiten du. Lekua egiten zaio lujari, estalki majaduna proposatzen. Eta anaiak banaketa hasten du. Tipiei lehenik. Prima eta derarentzat lera bat izanen da. Jupi! Datozela elurretako leraldi ederak. Udarentzat, ospera baita, arrosa koloreko artilezko lepoko beroa. Zilar koloreko pumpuilekin zintzilik. Berehala hartu eta lepoan ezagidu. Charmanki doakio, laju iluna agerian usten baitio. Udazken, ezin egonez, putinka ari da. Eta enetzat zer dukenetako. Neguk pakete bat luzatzen dio. Eta anaiak sifriturik, Eskutik kentzen dio eta opari paperaren ujatzen hasten da. kutsa bat da. Egiazko altxor kutsa. Michel Etxegorria piratarena izana omen. Bere joia guziak hartan biltzen ahalko ditu. Pikaina!
azken oparia gelditzen da banatzeko. Gutunazal gojia da, urre koloreko xingola batez inguratua. Hau, zuretzat, amatxo maitia. Lujak, hunkiturik xingola askatzen du. Udazkenek hartzen du eta bere ala kutsa berrian biltzen. Gutunazalean karta bat. Haurrak hortxe daude, edukia zer izanen den jakin minez. Negu aldiz amak ejanen duenaren bea. Lurra, ozenki irakurtzen hasten da. Talasoterapian egunaren iragaiteko txartela. Lasaitasunaz, bihotz sosegua formula, itxas belar hartamendua, harri beroekiko masaileak eta bazkaria barne. Opariak aurren zaingoa barne hartzen du. Hauek, aitaren etxean pasatuko baitute asteburua. Hoja, azkenean erdietsi du Amalujak bere pausa eguna.